egin dugu zaratatzua, egiteko ongi entzuteko udaletik eta udaletxetik baita ere. Oso garrantzitsua da guretzat, momentu hau, eta gainean, jakindu baita ere, aurkeztu dutela parlamentuan beste mozion bat, aurrera paso bat emateko, eta guk uste dugu berriro atzekaldeko labankada izan da, eta orduan guk gurekin hitz egin gabe, beti bezala, daramagu horrela urte bat baino gehiago, eraitsi behar da, eta hori da irain bat guretzat, gure familientzat eta hori, biktima guztientzat. Erresinifikatzea edo berria egitea barrukoa, hori planteatzen duten moduan, egingo dute gauza bat eta posible da hemendik 15 urrengo legislaturan adibidez berriro egitea erresinifikazioa zen eta barruko margoak adibidez mantentzen dira bere lekuan. Orduan da el cambiar algo para que nadie cambie, desde nuestro punto de vista.